Haiekin egotea zoriontasuna sortaratzen nau. Baina beste gauza batzuk ez dira inonak, irainak bezala. Ez daki zein da arazoa, neskak dira, eta zer? Nire lagunak dira baitere. Futbolera jolastera, no? Agur! Gustuko dut mutilekin jolastea, baina beti berdin entzuten da. Boa, ikusi dituzu arabako nesko lasten. Aste batean egina daukat. Beti nesketa hitz egiten eta beraietaz aprobetxatzen. Nerabeak dira, normala izango da. Edo ez. Kaixo, jolastu dezakegu. Ez. Zein da neskikin jolasteko arazoa? Mutilak joatean nirekin datoz, getatutakoa alde batera utxita. Azkenean, haiek dira nire munduari kolorea ematen diotenak. Baina saiatzen diren arren, beti egongo dira hori irainak, atzetik segika izango balitu bezala. Galdera berdinak dira beti. Zer gertatzen zaizu? Ondo zaude? Baina ez nintzen gai egia esateko. Orain arte. Haien babesa erakutsi nahi zidaten, baina ez nekien zer egin. Komunan egonda, pentsamendu horiek etorki zitzaizkidan burura, berriro ere. Sare sozialetako komentarioak. Nitaz hitz egitea. Bakardadea. Haiekin jolasten, zer txarrak diren. Bultzadak. Azki da besteak epaitxeaz, inorez du ezarpena merezi, edo zein lagun izan arren. Zure jendea babestu, eta besteak lagundu, ez zaude bakarrik.